Aurreko hitzaldian komentatu dizuet, esaldi hori ez, deno gara hizkuntza irakasle. Guri esaldi horrek edo baieztapen horrek hainbat gogoeta sustatu digu, hainbat burua uste, hainbat dilema, zalantza, tentsio, aukera. Gure irakasleen prestakuntza bidean elkarrekin askotan komentatutako esaldi bada. Eta pasatu gara, ez denok ez gara hizkuntza irakasle, bai bagara, baina ez dakigu nola, gorabera dun esaldi horietariko bat. Gaur gatoz esatera, gure gogoeta horretan, gure ibilbide horretan, non gauden. Lehen pixka bat aurkeztu bat dizuegu nondik gatozen, eta pixkat zea hots entzuten ditugun. Oraingoa da pixka bat, gu bagara ikertalde hizkuntzaren irakaskuntza ikertzen ari garen talde bat, gu non gauden, eskoletan momentu honetan ikastetxeetan zelan egiten proposatzen ari garen gure prestakuntza gogoetatxoaren baitan, eta nola ulertzen dugun edo nola planteatzen ari garen arloak, jakintza arloak eta hizkuntzaren arteko zubi edo bide hori. Bueno, hemen daukazue, abiatuko gara pixkat kontzeptualizaziotik, jakintza arloa eta hizkuntza nola ulertu izan diren, baita jakintza arloko edukiak kognizio garapena eta hizkuntza garapena nola loturik ikusten ditugun, galdera hori ez, arlotik hizkuntzara, hizkuntzatik arlora, eta adibidetze batekin, begiradak eta mapak, gero ikusiko duzue, Karmelek aurkeztuko dizkizue, eskuartzea diseinatzerakoan kontuan hartu daitezken hainbat aldagai edo, baliabide didaktikoak aztertzeko adierazleak eta ondorioak. Gehiegitxo agian daukagun denborarako, joango gara ritmo pixka sartzen. Nola ulertu izan da, hizkuntzak edo nola ulertzen da, hizkuntzak eta arloa eta hizkuntzen arteko harremantze hori. Harremantze horretan badago tentsioa, bai, hizkuntzakoek eta arloetakoek, nolabaiteko tentsio bat bizi dugu harremantze horretan. Eta esango dugu arloetatik badagoela hiru ikusteko modu edo identifikatzen ditugula jakintza arloetan hizkuntza lantzeko hiru modu edo hiru aukera. Lehenengo litzateke nolabait berezkoa, bai? Guk piztinara bota dugu, arlora, eta eskaintzen badizkiegu ikaslei aukerak hitz egiteko, irakurtzeko, idazteko, ikasiko dute. Bai, hori litzake lehenengo begirada. Bigarrena askotan agertzen da lexiko espezifikoarena. Galdetzen duzunean, zure arloan ze hizkuntza landu idatzi itzazu, guk egunkaria jasotzen ditugu, idatzi zure arloan hizkuntza noiz landu duzun. Lexiko espezifikoa lantzen dut, hori da nolabait, hizkuntzaren lanketarekin lotzen den elementua. Eta pentsatzen da, hizkuntza lexiko espezifikoa landuz gero, gure arloan hizkuntza lantzen ari garela. Eta hirugarren begirada bat litzateke orokorragoa. Eta da, arloek, diziplinek badituzte beraien egiteko moduak, badituzte beraien esateko moduak, eta guk lantzen duguna arlotik, da hori. Gure ikaslei laguntzen diegu matematikariek moduan irakurtzen, matematikariek moduan idazten, matematikariek moduan esaten. Hau da, arloaren egitekoa eta hizkuntza nolabait dira batera lantzen diren elementuak. Horrek eskatzen duelako nolabait arloak eskatzen duelako pentsamendua eraikitzea, arloak eskatzen duelako esanahiak negoziatzea, eta nolabait ulertzen da ikasle batek arloko eduki bat barneratu duela, baldin eta eduki hori esateko gai baldin bada. Askotan ikaslek erabiltzen dute badakit zer den hori, baina ez dakit nola esan. Ez badakizu nola esan, ez dakizu. Gai dakizula esango dugu, baldin eta esateko, adierazteko gai baldin bazara.
Eta hori egiteko gai bazara, esango dugu ikaskuntza sakona baduzula, eta orduan gai izango zarela, beste testuinguru batzuetan ezagutza hori erabiltzeko. Lehen aipatu den kompetentzien begirada horretatik. Gure begiradaren arabera, arloaz dugun representazioaren arabera, eta arloetan hizkuntzaz daukagun errepresentazioaren arabera, hartuko ditugu erabaki desberdinak. Gure materialak desberdinak izango dira, edo materialak planteatzeko modua desberdina izango da, gure esku hartzea diseinatzeko modua desberdina izango da, eta ikasleen emaitzak ere desberdinak izango dira. Esan beharrik ez dago gu 3. begiradan gaudela. Bada norbaitek zalantza baldin bazuen. Eta hemen badator nolabait bide bat elkarrekin egin behar duguna arloetatik eta hizkuntzetatik eta arloetatik. Eta gero Karmele sakonduko dugu, baina ez dugu ahaztu behar, euskara eta bere literatura ere badirela arloa. Bai, batzuetan ematen du arloak dituztela besteek, eta hizkuntza irakasleek ez dugula arlorik. Guk ere badaukagu arloa. Bai, eta begirada horretatik, begirada hori ere izan behar dugu. Orduan, arloa eta hizkuntza eta arloa. Guretzako garapen kognitiboa eta garapen linguistikoa batera doazen elementuak dira. Hau da, ikasle bati eskatzen badiogu konplexutasun maila altuko eduki baten inguruan ezagutza eraikitzeko, eskaini beharko diogu konplexutasun mailako hizkuntza adierazpidea hori artikulatu ahal izateko. Ez dakit oso hitz potoloak esaten abilen. Hau da, garapen kognitiboa edo edukien, arloetako edukien ezagutza zenbat eta konplexuagoa, orduan eta hizkuntza adierazpide konplexuagoak beharko ditugu hoiek adierazi ahal izateko, ñabardurak eskaini ahal izateko, esanahiak negoziatu ahal izateko, esateko moduak argitu ahal izateko. Hizkuntza eta garapen kognitiboa eta garapen komunikatiboa batera sakontzen direlako. Eta hau kontzeptu moduan garrantzitsua da, ze pixkat fokoak kentzen digu hizkuntzatik, edo hizkuntzatik bakarrik. Eta derrigortzen gaitu, begiratzera ez bakarrik hizkuntza, baizik eta hizkuntza eta edukia aldi berean. Eta derrigortzen gaitu lan interdisciplinarrak egitera. Eta ez arloetakoei esatera, baizik eta arloetakoekin pentsatzera, arloetakoekin gogoeta egitera, eta horrek eskatzen du, unibertsitatetik interdisciplinaridadea beste arloekin, eta eskatzen du, eskoletan, ikastetxeetan, arloen arteko koordinazioa. Momentu honetan, badakite, izugarri koordinatzen zaretela. Arloak eta hizkuntzak, baina eskatzen du nolabait koordinazio sendo bat, bai arlo guztien artean, hizkuntza arloak, bai beti gora mailaz mailako koordinazio bat. Arloaren diseinua egiterakoan nondik abiatu, edo zein kontu izan ditzakegu kontuan. Bai, guretzako oso argigarria da esate baterako Blumen taxonomia hau. Hau da, gure buruari galdetzea edozein atasa proposatzen ari garenean, edozein ariketa proiektu egiteko proposatzen ari garenean ikasleari, gure buruari galdetzea zer den ikasleak egin behar duena. Hau da, ikasleari ze egiteko eskatzen ari gara. Gogoratzeko, zerbait gogoratzeko, ikasi du zerbait eta zerbait hori ekartzeko, zerbait ulertzeko eskatzen ari gara, zerbait erabiltzeko, ikasi duen zerbait erabili behar du beste zerbait egiteko, azterketa bat egin behar du, azterketa esentzu, kasu baten azterketa egin behar du, egoera batena,
gertakari baten azterketa egin behar du, eta horretarako ekarri behar ditu handik eta hemendik ikasitakoak, ebaluatu egin behar du, eta ebaluatzeko irizpide batzu beharko ditu, eta irizpideak eraikitzeko ezagutzak beharko ditu, edo berak sortu egin beharko du. Eta taxonomia honetan, badago nolabait, geroz eta konplexutasun maila handiagoa eskatzen zaio ikasleari. Eta geroz eta konplexutasun maila handiagoak eskatzen du aldi berean hizkuntzaren begiradatik ere, orduan eta sortu behar dituen berbaldiak, irakurri behar dituen testuak, egin behar dituen, ekarri behar duena, konplexuagoa izatea. Argudiatzea konplexuagoa da, gogoratzea baino. Argudiatzeak eskatzen du nolabaiteko kontuan hartze bat, eskatzen du datuak manejatze bat, adibidetze bat, badauka beste konplexutasun maila bat, agian gogoratzeak ez duena eskatuko. Hau da, taula nolabait triangelu bera, baina aditzak jarrita. Eta aditzek laguntzen digute pixka bat irudikatzen, ze ekintza edo eskatu aldiren, gogoratzerakoan, identifikatzea eskatzen badugu, edo zerrendatzea, edo deskribatzea, edo berreskuratzea, edo izendatzea, ari gara gogoratzeko eskatzen. Aldiz, eskatzen badugu, hipotesiak egiteko, edo epaitzeko, edo frogatzeko, edo kritikatzeko, horrek eskatzen du beste konplexutasun maila bat. Eta horiek egiteko beharko ditugun, bai testu generoak, bai hizkuntza adierazpideak, konplexuagoak, konplexutzen doaz triangeluan gora egin ahala. Eta gure lana izango da, ez da horren beste batzuk egin behar diren edo besteak, baizik eta ea urrenkerarik baote dagoen hoien artean, eta ze aldamiatze, ze esku hartze egiten dugun guk, horietan ikaslei laguntzeko. Ez da bat egin behar eta bestea ez, baizik eta ezingo genukena eginda beti gogoratu eskatu, edo beti maila bajuan gelditu, baizik eta nolabait, joan barko ginateke, konplexutasun maila horretan gorantz egiten. Zerbait gertatu da hemen? Bai. Eta hizkuntzak zertarako balio du testuinguru honetan? Besteak beste, baina arloaren eta jakintzaren eraikuntzaren testuinguru honetan. Alde batetik, hizkuntzak errazten digu, baimentzen digu, ikasleen ulermena eta pentsamendua ikusgarri izatea. Hau da, hizkuntzaren bidez dakigu, ikasleak esaten digun horretatik dakigu, bere pentsamenduaren garapena nola doan, eta bere ulermena ulertu duen, ala ez duen ulertu. Eta hori ez da, ulertu duzu eta bai erantzuten dit. Ez, da, benetan, bere adierazpidean ikusten dut nik, badela gai bere hitzekin esateko. Badela gai, abiatutako bi hiru proposamenetatik bere proposamen propioa eraikitzeko. Badaukala nolabait artikulatzeko gaitasuna. Horretan laguntzen digu hizkuntzak. Eta laguntzen digu guri, da gure tresna baliotsuenetakoa hizkuntza. Irakasle moduan laguntzen digu ulermen eta pentsamendu horretan eragiten. Gure esku hartzearekin eta gure aldamiatze estrategiekin. Beraz, hizkuntza bada, beti esan dugu ez, bada gure ikaste-irakaste prozesuetan ezinbestekoa den irakasleon erraminta kaja horretan, ongi dominatu behar dugun erraminta hori. Eta hori arlo guztietan hala da. Eta hemen badakargu gure bide horretan arloa eta hizkuntza eta arloak lotzen ari ginen horretan, topo egin genuen marko berri xamar batekin, 2015-16an sortutako marko bat. Marko hau dator Clilen rebizio batetik, baina nolabait Clil sortu bazen atzerriko hizkuntzarako marko berri honek irekitzen ditu ateak baita murgiltze
beste murgiltze ereduetarako, eta iruditzen zaigu pista interesgarriak ekartzen dizkigula arlo eta hizkuntzaren arteko, tentsio hauei beste urrats bat, edo tentsio hauetan beste urrats bat aurrera egin ahal izateko. Markoa da pluriliterasiz deitzen den markoa. Eta kasu honetan, nolabait, Graz taldeak sortutakoa da, eta begiratzen da arloetako hizkuntzaren lanketa, edo arloak eta hizkuntzaren lanketa ikuspegi ekologiko batetik. Ikuspegi ekologiko horretan, badaukagu alde batetik, hausartu behar naiz, badaukagu alde batetik ulermenaren eta hizkuntzaren arloa, badaukagu edukiena, baina horri gehitu diote, edo horrekin batera kontuan hartzen dute, batetik ikaslearen emozionalitatearen zaintza, eta hor nolabait ikaskuntzarekiko ikasleak zer nolako atxikimendua lortzen duen, edo nola den gai bere ezagutza adierazteko, edo ze harremantzen mota sortzen diren ikasleak bera inplikatua sentitzeko ikaste prozesu honetan, eta bestaldetik lotzen dute, gero Karmelek sakonduko du, nolabait irakaslearen mentorina edo errastailetza edo orain ari gara hitzarekin borrokan. Esan nahia sortzen ari gara momentu honetan. Bai, nola egiten dugun esku hartze hori, nola ematen dugun feedbacka, ebaluazioa nola egingo dugun, begirada honek aldatzen du nolabait, ez bakarrik hezkuntzan badakizu ez, tantaka batek aldatzen du zerbait eta arek dakar berarekin inguruko guztiaren aldaketa. Eta hor badago, begirada edo aldaketa proposamen bat. Hau pixka bat, testuingurua bai, non gauden, nondik gatozen, nola kokatzen garen gu, nola ulertzen dugun guk, denok hizkuntza irakasle gara, esate hori. Eta arloekin lan horretan, edo arloak hobetu ulertu nahi horretan, hasi ginen pixka bat aztertzen, ea zer nola ulertzen zuten arloetakoek, arlo desberdinetakoek hizkuntza nola ulertzen zuten. Eta adibide moduan, dakargu alfabetizazioari loturiko artikulu baten erreferentzia. Guri behintzat lagungarri egin zaigulako pixka bat, ulertzeko zertaz ari ginen, edo zertaz nola ulertu behar dugun hizkuntza arloetatik begiratuz gero. Badakizue, alfabetizazioa edo ulermena edo testuen ulermena askotan hitz egiten da, eta hizkuntza bera ere, askotan hitz egiten da singularrean, bakarra balitz bezala, alfabetizazio bat balego bezala. Asko jota, holan, banatzen ditugu literatur testuak eta edukizko testuak. Hori da egiten dugunean horrela, behintzat banaketa bat. Baina gure ustez, eta autore hauen ustez, Shanaganen lan baten oinarritu gara, alfabetizazioak pluralean pentsatu behar dira, bai? Eta beraiek mailakatu egin dituzten, egin dute mailakatu eta jakintza arloen arabera bereiztu. Mailakatu 3 mailatan, oinarrizko alfabetizazioa, tarteko alfabetizazioa eta arloaren alfabetizazioa. Oinarrizko alfabetizazioa litzateke testu guztietan, dena delako testua izan da ere, gutxienez jakin behar duguna irakurle moduan. Eta hor sartuko lirake, dekodifikazio ariketak edo maiztasun handiko hitzak irakurtzen jakitea, oso oinarrizkoak diren alfabetizazio estrategiak. Bigarren litzake tarteko alfabetizazioa. Tarteko alfabetizazioa leudeke ulermen estrategia orokorrak, hipotesiak egitea, edo gure buruari sintesiak egitea irakurtzen ari garen bitartean, edo hitzak hiztegian begiratzea, sartuko lirateke nolabait, nahiko orokorrak diren baliabideak, ez testu guztietan, baina ia testu guztietan
egongo liratekenak. Eta arloaren alfabetizazioan aldiz, leudeke espezifikoki arlo bakoitzeko testuen irakurketarako behar diren estrategiak eta behar diren elementuak. Bai? Eta ikerlari hauen azterketaren arabera, oinarrizko trebetasunak edo tarteko trebetasunak ezagutzeak eta dominatzeak ez du esan nahi ikasle bat gai denik automatikoki berez matematikarien testuak edo zientziako testuak edo historiako testuak edo literaturako testuak irakurtzeko. Nolabait badago urrats bat tarteko maila horretatik arloko testuen irakurketara. Eta urrats hori ez da automatikoki ematen, ez da berez ematen, eta autore hauen arabera, gainera ikasle askok eta askok ez dute ematen. Bai, ez da hezkuntza ibilbidearen amaieran ikasle asko oraindik ez dira gai modu honetako testuak ulermen maila nahikotasunez ulertzeko eta irakurtzeko. Beraz, ezinbestekoa da hoien lanketa esplizitua egitea. Eta hoien lanketa, hau aurreratzen dut, hoien lanketa espliziturako testuinguru egokia da arloetan bertan egitea. Eta beraiek ekartzen dute, egin dute azterketa, ikerketa oso polit, nire asko gustatu zait artikulua, egin dute ikerketa oso poli bat, eta bildu dituzte disiplinako irakasleak, unibertsitateko irakasleak, arloaz dakitenak, bildu dituzte arlo horren irakasleak, eskolatan arlo hori ematen ari diren irakasleak, eta irakasleen prestakuntzan ari diren irakasleak. Eta hoiekin batera egin dute ikerlan bat, eta eskatu diete arloetako irakasleei, arloetako erreferenteei eta irakasleei, euren arloko testu bat irakurria ahala, ahoz gora esaten joateko zer den egiten ari direna. Hau da, testu horren ulermenerako, zein estrategia baliabide erabiltzen ari diren, aktibatzen ari diren, testuaren ulermenerako. Eta hiru arlorekin egin dute matematikarekin, kimikarekin eta historiarekin. Bai, eta ikusi dute, zein desberdintasun dauden hiru testuei aurre egiteko hiru disiplina horietan. Orduan, matematikakoak zer egin du, edo matematikakoek zer egin dute. Bueno, matematikakoek irakurri dute poliki, eta gainera egin dute berrirakurri. Hitzez hitz. Hitz guztiak dira garrantzitsuak. Ezin da, kontu handiz irakurri dute errorerik ez egiteko. Hitzez hitzeko irakurketa. Eta hau da gure ikasleentzat askotan oztopoa dena. Irakurketa vertikalean, vertikalak ez du balio matematikako testuen irakurketarako. Matematikako testuak eskatzen du, hitz guztiak ondo ulertzea, hitz guztien zentzua ondo ulertzea, eta fokoa hor jartzea. Kimikariek ordea begiratzen dute prozesua, transformazioa. Begiratzen dute, edo irudikatzen dute, irakurri ahala, formulen bidez, irudien bidez, marrazkien bidez, zein den testuan zehar adierazten ari den transformazio hori. Jotzen dute, testua grafikekin, irudiekin, taulekin, joan etorriak egiten dituzte. Testua irakurri ahala, doaz kuadrora, kuadrotik testura. Testutik grafikora, grafikotik egiten dute irudia. Bueltatzen dira testura. Irakurketa oso desberdina da. Matematikariek eta kimikariek egiten dutena. Eta historialariak ordea, lehenengo eta behin, irakurtzen du zein den autorea. Eta autore horrek ze iradokitzen dion. Ze begiradatik idatzita egon daiteken testua. Ze jitetakoa den, ze nondik idazten duen autore horrek edo zein
zein editorialetan, zein egunkaritan, zein testu ingurutan sortua den testu hori. Eta horren arabera irakurtzen du. Horren arabera egiten dizkio bere buruari galderak. Horren arabera interpretatzen du eta horren arabera bere begirada ere neurtzen du. Bere gai horrekiko berak daukan implikazioen arabera irakurtzen du testua eta horretaz kontziente da. Nolabait ez du egia irakurtzen, matematikariak irakurtzen zuen moduan, baizik eta kontziente da norbaiten egia irakurtzen ari dela. Ikusi duzue bai, ze desberdinak irakurketak egiteko moduak. Eta hau gertatzen da alfabetizazioarekin, baina gertatuko da ia ziur ahozkoarekin, gertatuko da idatziarekin, eta gertatuko da hizkuntza inplikatuta dagoen alderdi guztiekin. Beraz, ari garenean esaten, hizkuntza irakaslea garela denok, pixka bat sakondu behar dugu, arlo bakoitzeko hizkuntza irakasle izateak, arloaren hizkuntza irakasle izateak, ze implikazio dituen, eta zertan lagundu behar dugun, edo zertan aldamiatu behar dugun, ikaslearen hizkuntza garapen prozesu hori, bai, nola egingo dugun arlo bakoitzeko hizkuntzaren lanketa espezifiko hori. Eta Karmeleri pasatzen diotitza. Bueno, jakintza arloan gaude, jakintza arloaren eta hizkuntzaren arteko harremanean gaude. Guk ez ditugu ulertzen, orain arte ikusiko zan moduan, ez da alde batetik doa hizkuntza eta beste alde batetik doa arloa. Arloa hizkuntzarekin batera doa. Bai, ez da, orduan, hizkuntza eta arloa bera baieztapen moduan ere ari zaigu kolokan jartzen. Bai? Bestela, gure representazioa da bi horiek nola elkartu, bi horiek nola, baina bi horiek elkartuta daude. Bai, orduan, abia puntua guri aldatu egin zaigu, adibidez, eta orduan gogoeta ere, bai? Bai, neurri batean. Ari baldin bagara? Ari baldin bagara, jakintza arloari buruzko begirada aztertzen, begiratu beharko dugu, jarri beharko ditugu arloetako irakasle guztiok, beraz, espero dut esaten ditudan gauzak zuek zuen arloari egin buelta, suposatzen dut hemen guztiok izango garela, edo gehienok, ez da, hizkuntzetako segurazki irakasleak, beraz, ez, danok ez, bakoitza bereari begira. Danok daukagu bakoitza gure arloa. Eta danok daukagu gure arloarekiko errepresentazio bat. Eta errepresentazio hitza ere, bapatean, bihurtu zaigu hitz oso garrantzitsua. Ze konturatu egin gara, errepresentazioak ditugula. Eta errepresentazio horren arabera egiten ditugula eta esaten ditugula, esaten eta egiten ditugun gauzak. Eta errepresentazio horiek batzuetan ez direla oso zuzenak. Gu konturatu gara, ez? Seguri ere honek egin digu horrela. Espilua jarri digu, ez? Eta orduan, gu ere, ari gara, zalantzan jartzen, oain arte behar bada, nahiko argi edo genituen gauza batzuk. Bai, ez dauzko oain argi. Jakintza arloari buruzko begirada aztertu nahi dugu, eta orduan, jarri gara arloari begira, ezta? Edo zein arlo diseinatu aurretik, edo, bai, klasera joaten garenean, uste dugu badela aurrego gogoeta bat egin behar duguna. Eta da, zertarako gure arloa. Zertarako zientziak, zertarako historia, zertarako matematika, zertarako artea, zertarako hizkuntza eta literatura, zertarako balio etikoak eta filosofia, ez? Zertarako. Orduan, iruditzen zaigu, arloko irakasleak bere buruari galdera batzuk egin behar dizkiola, ez da, abia puntuan. Zergatik eta zertarako irakatsi eta ikasi arloa, ez da? Eta hor badaude, oinarri epistemologiko batzuk, esaten dutenak zergatik eta zertarako egin behar diren honek. Gauzo jakin egin beharko genuke. Zeintzuk diren arlo horrek egiten dituen ekarpenak. Bai? Baina zein da arloaren funtzioa? Inoiz pentsatu dituzue galdera hauen erantzunak? Bai? Edo zer ikasi arlotik, eta hor hautaketa bat egin behar dugu, eta batzuetan asko kostatzen zaigu, zeintzuk dira gauza oinarrizkoak, batzuk dana ezin da egin, orduan zer mantendu, zer kendu, zer ez, bai?
Nola jaso arloa, zeintzuk metodo, baliabide eta materialekin, baina hau guztia lotuta dago zertarako, zergatik, bai? Nola interpretatu jasotako arloa eta nola adierazi arloa, ezta? Badira galdera prebio batzuk nolabait, ezta? Eta galdera hauei bilatu nahi dizkiegun erantzunek eragiten dute gero egingo ditugun autuetan, ezta? Gure autuak egiteko tokia momentu honetan gure eredua kurrikulumean dago, ezta? Eta ikaskuntza objektuak, egin ditugu galdera batzuk. Galdera horien arabera, ikaskuntza objektuak hautatu behar ditugu. Zer irakatsi, ezta? Gero esango dugu nola. Eta zer irakatsi horretan, kurrikulumari begiratzen baldin badiogu adibidez, EAEko kurrikulumeko helburuak konpetentzia terminotan ulertzen baldin baditugu, bai? Hor daukazue taula horretan, zein dan kompetentzia, kopiatuta dago, ez ditut asmatu, bai? Kompetentzia da jakitea zein izan diren Euskal Herriarentzat historia hartu dugu oinarri moduan hau egiteko, beste edozein arlorekin egin genezake, bai? Jakitea zein izan diren Euskal Herriarentzat gertaera eta prozesu historiko garrantzitsuenak. Direla tokikoak, direla mundu mailakoak, eta denboran eta espazioan kokatzea. Hori baldin bada kompetentzia, eta guk kompetentzia terminotan ulertzen baldin badugu, definituko genuke zein diren kompetentzia hori lortzeko ikaste emaitzak. Bai? Eta ikaste emaitzak izan daitezke ikaslea gai dira bilatzeko, hautatzeko, interpretatzeko, erlazionatzeko iturri ezberdinetako informazioa. Bai? Claro, kompetentzia horri begira, ikaste emaitza horiek izango dira gure ebaluatzeko irizpideak, ezta? Eta ikaste emaitza horiek lortzeko behar dugu adierazpidea. Nola adierazten dira ikaste emaitza horiek? Adierazten dira funtzio kognitibo diskursibo batzuen bidez. Eta hor, berriz ere, kognizioa, pensamentua eta hizkuntza lotzen dira, ezta? Funtzio kognitibo diskursibo horiek izan aldira sailkatu, alderatu, kontrastatu, ebaluatu. Begira nola lotzen da lehen Eneritzek planteatu duen taksonomiarekin, ezta? Nola egiten dugun, gero eta konplexuagoa izan da din, ezta? Mailaz maila goragoa zen neurrian, ikaslei eskatzen dizkiegun ariketa kognitibo eta komunikatibo horiek konplexutzen, ezta? Jondarko lukete. Edo beste ikaste emaitza bat. Ikaslea gai dira deskribatzeko, aztertzeko eta azaltzeko aldaketa historikoen prozesu gakoak. Horrek ze ariketa kognitibo-linguistiko eskatzen dizkigu. Deskribatu, arrazoitu, kausa ondorio adierazi, argudiatu, justifikatu, bai? Horiek definituta planifikatu alditugu, ezta? Prozesua. Prozesu horrek ikaslea eraman behar du sakon interpretatzera, gertaera historikoak eta posizionatzera gertaera historiko horien aurrean. Gu beti esaten dugu nahi ditugula ikasle kritikoak, kritikoa izateak behartzen gaitu posizionatzera, ezta? Inoiz pentsatu dugu nola eramaten ditugun ikasleak posizionatzera lantzen ditugun gaien aurrean? Normalean ez gai iristen ez daukagulako astirik. Ez aizua gertatzen? Interesgarriena hasi behar da momentuan, ja badauzkate ezagutza, goazen debatea egitera, ez dago astirik. Ze hurrengo gaia hasi behar da, denbora, bai? Eta orduan, inoiz ez gara iristen, igual burrada bat esango dut, baina inoiz ez gara iristen gauza importanteak egitera. Osea, eztabaidatzera, benetan kritikoak izateko gaitasunetara eta ariketetara. Ez gara iristen. Gelditzen gara, neurri handi batean edukietan. Kompetentzia terminotan ulertuta egin dugu hau. Egiten baldin badu, esan nahiak hizkuntzaren bidez eraikitzen dira. Hizkuntza hor dago beti. Bai, beti dago hor. Osea, arloko irakasle hori guztia lantzen duenean ez da hizkuntza irakasle, da arloko irakasle. Baina hizkuntza egokia behar du horretarako, beraz etengabeko ekoizpen, ulermen, prozesu bada, ezta? Guk hori, kompetentzia terminotan gabe, helburu terminotan ulertzen baldin badugu, bai? Eta kompetentzia barik helburu bihurtu dugu. Jakitea zein izan diren Euskal Herriarentzat gertaera eta prozesu historiko garrantzitsuenak direla tokikoak berbera da. Baina ja ez dugu irudikatzen kompetentzia moduan, baizik eta helburu moduan. Helburu moduan lantzen baldin badugu, bai, landuko ditugu edukiak, historiako prozesu eta gertaerak landuko ditugu. Eta normalean zentratzen gara elementu kontzeptualetan. Zeintzuk dira gerra zibileko gertaera garrantzitsuenak. Hori izaten da gure galdera. Bai?
Ikaslea, ebaluatzeko irizpidea zein izango da, ikaslea gai da Euskal Herriarentzat gertaera eta prozesu historiko garrantzitsuenak zerrendatzeko. Hau kurrikulumean jartzen du. Bai? Edo ikaslea gai da Euskal Herriarentzat gertaera eta prozesu historiko garrantzitsuenak denboran espazioan kokatzeko. Ze funtzio kognitibo-diskursibo provokatzen digute helburu hauek? Lehenengoak zerrendatu. Punto. Harago, eta bigarrenean ez dakigu. Zein dan prozesua, ezta? Karo, guk esaten dugu esanahiak hizkuntzaren bitartez edukitzen direla, baina horrela ulertzen baldin badugu eta horrela planteatzen baldin badugu, funtzio kognitibo-diskursiboen garapena mugatzen da asko, ezta? Eta beraz, ikaskuntza sakona oztopatzen da. Ulertzen da, ezta? Ikusten duzue logika. Orduan, beste kontu bada funtzio kognitibo-diskursiboak lantzea, ezta? Ze galdera mota egin aldira hemen, ezta? Ze gerra hitz egiten ari baldin bagara, zergatik gertatu zen gerra, ezta? Ze gertatu zen gerra pizedin, ze ondorio izan zituen gerrak? Espainian, nire herrian, nire ingurune hurbilean, Euskal Herrian, ezta? Ze ondorio izan zituen eguneroko bizitzan, politikan, ekonomian, hor badaude galdera mordo bat, ezta? Literaturan, zertan ikusten ditut ondorio horiek nire inguru hurbilean, edo ze evidentzia ekar ditzaket hori esateko. Ikasleak ikerlari bihurtzea eskatzen du honek. Ikasleak posizionatzea eskatzen du honek, ezta? Horrek sustatuko du pensamentu kritikoa, analisirako gaitasuna, kausa eta ondorioa identifikatzeko gaitasuna, hipotesiak formulatzeko gaitasuna, evidentzietan oinarritzako gaitasuna, bai? Ulertzen duzu diferentzia, bai? Klaro, hau ezin da ebaluatu, horren arabera gero ebaluatu egin behar da. Hau ez da ebaluatzen azterketa batean. Ebaluatu behar da beste modu batera. Honek eragiten du, egingo ditugun jarduera motetan, landuko ditugun edukietan, baina oso bereziki eduki horiek lantzeko moduan. Funtzio kognitibo-diskursibo horiek iruditu zaigu, beti hitz egin izan dugu, ezta? Arloetako irakasleekin hitz egiten genuenean, beti agertzen da. Hipotesiak egite. Ze gauza egiten dira hizkuntzarekin zure materian, ezta? Hipotesiak egiten dira, kausa ondorio azalpenak ematen dira, bai? Baina gutxitan gara gai harago joaten, ezta? Topatu dugu, badagoela modua, funtzio kognitibo-diskursibo horiek sailkatzeko, bai? Badaude funtzio kognitibo-diskursibo motak, bai? Eta honek adibidez pista asko ematen dizkigu. Hauetako batzuk egongo dira lotuago behar bada arlo batzuekin, eta beste batzuk beste batzuekin. Baina ematen dute aukera, ezta? Hor ikusten duzue, funtzio kognitibo-diskursibo horiek badaukatela asmo komunikatibo bat, eta hori oso garrantzitsua da, bai? Badaude funtzio kognitibo-diskursibo motak, baina gero daude familia berekoak. Eta honek ematen digu diversifikatzeko, espiral moduan, bai, sakontzen joateko, eta arloetako hizkuntzaren garapenerako klabe oso interesgarriak. Aukera oso interesgarriak. Lehen esan dizuet aukerak, ezta? Guk beti saiatzen gara ikusten ze aukera eskaintzen digu honek, ezta? Hurrengo urratsa emateko, aurrera bide moduan. Guri honek pistak ematen dizkigu, bai? Horregatik nahi genuen zuekin pixka bat hau konpartitu, ezta? Gure jakintza arloaren errepresentazioaren arabera, ikaskuntza objektu ezberdinak hautatuko ditugu, ebaluazio irizpide ezberdinak erabiliko ditugu, gure esku hartzea ezberdina izango da, ze honek eskatzen du beste modu batera lan egitea, eta ikasleen emaitzak ere izango dira bestelakoak. Bai, ez dugu zalantzarik. Hau egiteko, gero, klaro, hau eraman behar dugu arlo bakoitzera, ezta? Demagun zientzien mapa ekarri dugu, adibide moduan. Zientzien mapa ekarri dugu, zientzien maparen proposamen publikatu bat badagoelako. Bai, eta orduan ekarri dugu argitaratuta dagoen adibide hori, ezta? Zientzien mapa hori egiteko, abiatu behar dugu arloaren kontzientziatik. Lehen esan dugu, ezta? Arloan kokatzen gara lehenengo, zientzian kokatzen baldin bagara, zientziako irakasleak, edo zientziako irakasleek, bai, elkarrekin, galdetu behar diote bere buruari, ezta? Zein da zientziaren funtzioa, zergatik eta zertarako irakatsi eta ikasi zientziak, bai, zein da horren garrantzia, edo ze ikasi zientzietatik,
nola jaso zientziak, ze metodo baliabide eta materialekin, eta kokatzen gara arlo konkretu horretan, ezta? Nola interpretatu jasotako zientzia hori, eta nola adierazi zientzia. Hori pentsatu beharko genuke. Hau da mapa bat, bai? Mapa honetan, guk ikusi dugu ezagutza kontzeptuala, ezagutzaz ari gara, ezagutzaren barneratzea zerai gara, ezta? Ezagutza kontzeptualaren barneratze prozesu arrakastatsuak iruditzen zaigu dauzkala 3 fase. Lehenengoa da ulermena, esan nahi konpartitu hori, ezta? Esan nahi negoziatu hori. Bigarrena da abstrakzioa eta hirugarrena da transferentzia. Eta ikaskuntza sakona lortu nahi baldin badugu, saiatu beharko genuke 3 fase horietara, ikasleek 3 fase horiek egin behar dituzte. Bai? Ulermena, abstrakzioa, transferentzia. Bai? Bide hori egiteko, irakasleak nola didaktifikatuko du bere arloa. Bai? Poliasek, eta Polias da mapa hau egin duena, Poliasek 4 urratsetan edo jarduera eremutan proposatzen du lana. Hau da, zientzietako arloa didaktifikatzeko modu bat. Ez dakigu da modua. Bai? Inoiz ez da modua, badakigu garatzen doala. Hau da, modu bat, momentu honetan nahiko berria dena. Orduan, Poliasek 4 urratsetan proposatzen du eta jarduera eremu horiek islatuko dira materialetan eta gelako estrategietan, jakina. Hor ikusten baldin baduzue, nik 4 esan dut, 5. da zientzialariak ezagutu, beste 4etan ez direlako sartzen, badago apur bat arlo bakoitzaren kultur ezagutzarekin lotutako zerbait bada, eta hori ere beti gehitu behar da. Baina 4 urrats horiek pixka bat uler ditzazuen, lehenengo urratsean, Poliasek planteatzen duenaren arabera ikasleek esperimentatzeko materiala behar dute, ezta? Jakintza da esan nahiak eraikitzea eta horretarako esperientziala izan behar da. Eta esperientziala izateko egin beharko genuke hizkuntzarekin jolastu edo kontzeptuekin jokatu, kontzeptuak antolatu, ezta? Gauzak zientifikoki egin horrekin lotuta dau. Bai, ez dugu esaten gauzak egin, esaten du gauzak zientifikoki egin. Bai, kontua da, zientzialariek zer egiten dute? Ze motatako gauzak egiten dituzte, ze motatako esperientziak izaten dituzte. Nola gerturatu alditugu gure ikasleak zientzia esperientzia horretara. Nigo gogoratzen dut, galdera hau egingo niola gure lankide bati historialaria dena, eta berak esan zigun lehenengo gauza izan zen, nik ikasleak eramango nituzke artxibo batera. Bai? Eta historialariak nola dokumentatzen dira, nondik ateratzen dute informazioa, ze motatako dokumentuak aztertzen dituzte, non daude? Artxiboetan. Nik artxibo batera eramango nituzke. Eta gauzak historikoki egin, behar bada, izan daiteke, besteak beste, egingo dugun proiektu horren barruan, historialari baten lana egin, eta historialaria joan behar da dokumentatzera, bibliotekara, artxibora, eta segunetan on bizi garen, ikusiko dugu ze aukera dauzkagun gure ingurune hurbilean, baina hori da gauzak, historialari batek moduan egin, edo gauzak zientzialari batek moduan egin. Ulertzen dira zuen oranoan. Eta horrek eskatzen du, nolabait, horrekin lotutako genero batzuk lantzea, eta beti da zertarako. Zein da horren, nolabait, helburu komunikatiboa, helburu jakintza helburua zertarako egingo dugu hori. Eta iruditzen zaigu, 3 alderdi horiek nolabait gida interesgarria direla laguntzeko apur bat arlo bakoitzaren logika eraikitzen, edo, hortik da apur bat idea. Bigarren urratsean, esan dugu lehenengo urratsean ikasleek esperimentatu egin behar dutela, egin. Bigarren urratsean ikasleek behar du, ez daukagu astirik dana goti bera aztertzeko, horregatik pasatuko dut, uler dezazuen pixka bat zein dan logika, bale? Bigarren urratsean ikaslea behar du informazioa antolatu. Eta prozesua... Zer nahi daukau? 5 minutu? Galdera atarako bat da gutxitxo. Informazioa antolatu, eta prozesua bizualizatu. Eta horrekin lotuta dago mundua zientifikoki deskribatu eta antolatzea. Nola egiten du hori zientzialari batek? Nola antolatzen du informazioa? Ze gako bizual erabili alditu horretarako? Ze motatako jarduerak antolatuko ditugu eskolan, zer nolako generoak, zer nolako helburu komunikatiboak sortuko ditugu eskolan. 3. urratsean,
ikasleak behar du informazio hori azaldu. Ez baitakigu ikasleak zer dakien azaltzen ez badu. Ez dakigu, igual badaki, baina ez dakigu, ezin dugu jakin. Orduan, horrekin dau lotuta gertaerak zientifikoki azaltzea adierazten duen urratsa, ezta? Eta laugarren urratsa dago argudiatzea. Lehen esan dut posizionatzearen, ezta? Garrantzitsua da edozein ikaskuntza prozesutan gaiak eztabaidatzea. Gai baten aurrean posizionatzea, ezta? Eta ikaskuntza edo esanahia sendotzeko behar da eztabaida hori. Ulermena sakontzeko ikasleek euren esanahia artikulatu egin behar dute, edo behintzat hori uste dugu, ezta? Iruditzen zaigu kontzeptuak barneratzeko mintzaira dialogikoa oso garrantzitsua dela, bai? Eta orduan, irudikatzen dugu, argudioak, eztabaidak, bai, eskolan egiten ditugunean, norabait ikasleak eramango ditugu posizionatzera, eta posizionatze hori argudiatzera, noski. Bai, gauzak ez dira inoizeati bai. Iruditzen zaigu baita ere hau guztia, esku hartzea guztia diseinatzea oso garrantzitsua dela, ezta? Eta, diseinatzea garrantzitsua dela, ezta? Esku hartze hori diseinatzeko, orain arte denbora guztia esan dugu, hitz egitea ze garrantzitsua den, ezta? Elkarrekintza erdigunera ekartzea irudikatzen dugu ezinbestekoa dela, ikasteko harreman sareak eraikitzea ikasleen artean, ikasle eta adituen artean, adituak dira edo gara irakasleak, ezta? Edo irakasle taldea, edo adituak ekarri arlo bakoitzarekin lotuta ekartzen diren moduan, askotan, ezta? Nolabait ikasteko harreman sare horiek elkarrekintzaren bidez sustatzea garrantzitsua izango litzake, ikaskuntza positiboarekiko harremanak eraiki, bai, batzuetan ikaskuntza ikasleentzat sufrikario bada. Osea, ze representazio daukan ikasleak ikastearekiko eta arloarekiko, ikusi behar da zer representazio daukaten arloarekiko. Bai, nik konprobatu dut, daramat 30 urte irakasle, eta konprobatu dut, maila guztietan, gutxien gustatzen zaien arloa oroar, hizkuntza. Bai, hori da nire esperientzia. Badago errepresentazio bat, nahiko orokortua dena gainera, errepresentazio horien aurrean, nola egiten dugu ikaskuntza prozesu hori positibo, ez? Izan dadin zerbait, apasionantea dena, nola engantzatuko ditugu ikasleak. Eta hori bada irakasleon, erronka oso garrantzitsu bat, ezta? Goi mailako espektatibak sustatu, ikasle guztiengan, interes gutxi adierazten dutenengan ere bai. Diseinu jarduerak eta tazak ikaskuntza sakonagoaren garapena sustatzeko helburuarekin, bai, diseinatu beharko genituzke, proposamen multimodalak egin, gaur egun hori garrantzitsua da, hizkuntza ezberdinak ere erabil daitezke, ikusi beharko genuke zertarako, bai, helburua beti da egoera komunikatibo esangoratsuari erantzutea, ezta? Horrek baldintzatzen du ze hizkuntza erabili. Ikaskuntza erraztaila izatea, beraiek mentorina erabiltzen dute, termino moduan. Iruditzen zaigu honek irakasleon rolean eragina daukala, ezta? Gure laguntza, gure esku hartzea nolakoa da gelan, ezta? Eta erronka beti da ikaslearen atxikimendua lortzea. Hori pasatzen da irakaslearen atxikimendutik. Nolako atxikimendua daukan irakasleak bere arloarekiko? Oso garrantzitsua da, ikasleak arlo horrekiko lortuko duen atxikimenduarekin. Beti ez da paraleloa, Niretzat apasionantea izan daiteken arloa, baina ez lortu, gertatu izan zaidan moduan, ez lortu ikasleak atxikitzea, orduan ez dut ondo egin. Zerbait egiten dut, zerbait fallatzen dit. Ez dut lortzen, orduan beste modu batera egin behar ditugu gozak. Ikashelburuak eta arrakastarako irizpideak eraiki beharko genituzke, ezta? Diseinatu ikasleekin batera, zenbat eta ikaslea protagonistagoa dan, bereagoa da egiten ari garena, eta hori danoi gertatzen zaigu. Praktikatu prozesuak, iturri ezberdinetako feedbackak erabili, berdinkideengandik egiten den feedbacka interesgarria da, feedbackak egiten ere trebatu behar ditugu. Ikaslearen kontzientzia maila areagotzeko eta sustatzeko zelan hobetu pentsamoldea behar bada sustatu beharko genuke. Eta hori sustatzeko asko hitz egin behar dugu, elkarrekin. Eta gero iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela aldamiatze emozionala. Aldamiatze emozionala importantea da konpromiso emozionala lortzeko. Emozioaren lanketa prozesu hauetan guztietan ezinbesteko urrats bada.
Eta ez dakit beti ematen diogun badaukan garrantzia, ezta? Eta gero, eraikitzea testuinguru dialogikoak eta desafioa sustatuko dutenak, dialogikoak desafioa sustatuko dutenak, ezta? Arazoa konpontzera bideratuko duten ikentzak diseinatzea izango litzake interesgarria, ezta? Eta iruditzen zaigu esku hartzean dagoela gakoetako bat. Irakasleok gure esku hartzea, gure elkarrekintza, gure emozionalidadea, gure gelan egoteko modua, diseinatzeak eragin izugarria dauka gelan gero gertatuko den horretan. Ze lehenengo gure begira daude. Eta gu jarri behar ditugu haien buruari begira. Osea, daukagulan, begiradak nola gurutzatzen ditugun pentsatzea oso garrantzitsua da prozesu hauetan guztietan. Eta gero bagabiltza, ez da, material, ez daukagu denbora askorik, orduan bagabiltza baliabide didaktikoak ebaluatzeko irizpideen bila, ikuspegi honetatik, eta horretan ari gara, ez da, guk ere tresna irizpideak baditugu, tresna moduko bat sortu dugu. Irizpide hauek garatzen goazen neurrian, joango gara baita ere gure baliabide didaktikoei neurria hartzen, ez da. Eta, hemen utziko genuke, momentuz. Agian, azkenengo aipu bat, esateko zuetako batzuk agian pentsatuko duzue, hau badatoz unibertsitatetik, hau da representazioan sartzen da. Badatoz unibertsitatetik, esaten digute, baina hau gero gelan nola egin behar da. Zalantzari gabe, gure aliatu nagusiak, naturalak, ezinbestekoak, beharrezkoak, irakasleak zarete. Uste dugu tandem oso ona osatu dezakegula, unibertsitate eta eskolaren artean momentu honetan ditugun erronkei aurre egiteko. Eta hau orain hemen aurkezten ari garen hau, ari gara ikastetxeetan esperimentatzen, irakasleekin batera kontrastatzen, mapak irakasleekin batera egiten, materialak aztertzeko irizpideak irakasleekin batera eraikitzen eta kontrastatzen. Hau ez da gure kontu bat, baizik eta bada irakasleokin edo elkarrekin ikaste komunitate moduan, elkarrekin ikasteko aukera eta gonbidapen bat baita. Publizitate momentu honekin, itxiko dute, baina bestela batzutan badirudiez, gu ari garela esaten zer egin behar duzuen, eta inundik inora ez da hori gure asmoa, baizik eta elkarrekin ikastea, eta begirada desberdinetatik ditugun erronkei elkarrekin erantzun alizatea. Eskerrik asko da noi. Galderak egiteko tartea badaukagu, ordubiak eta laurdenetan uste da aurreikusia genuela bukaera, beraz bada tartea, baina bukatu baino lehenago 3 ohar. Inor behar baldin badu gaur hona bertaratu izanaren agiria, sarreran dagoen harrera maila horretan eskatu dezake. Bigarrena, bihar goizian ere aretoan sartu baino lehenago mesedez pasa sarrera edo harrera maitik bertaratu zaretela egiaztatzeko. Eta 3. Saioen ebaluazioa aurreko urtetan bezala egingo dugu online eta laster jasoko duzue zuen helbide elektronikoan ebaluazio horriaren esteka. Eta mendik aurrera orduan galderak zuentzako lehen bezala mikroa eskatu eta galdera egin. Animo baduzue, esku altxatu eta mikroa bilduko dizuet. Bat erdi-erdian daukagu. Galderatxo bat. Zuek esan duzue, espektatibak altuak izan behar direla edo zein ikasleentzako. Bai? Baina nik uste dut igual zehaztu behar dela. Bakoitzaren ahalmenaren arabera eskatu behar zaiola. Hau da, batek lauraraino llegatu alba da, saietu behar da, bere konfort eremutik pizkat arantzago, ezta? Eta
gora llegatu aldenari eskatu behar zaio hori gutxienez, hau da. Horretarako nik uste dut aurretik ezagutu beharko genitu ez Jesus, ez da gizaba ditzai da orduan. Aurretik jakin behar dugu bakoitzaren egoera eta izaera. Eta horren arabera moldatu hoiz ez da? Batetik, eta bestetik, zuek esan duzue elkarlana interesgarra dela, beraz, nik egiten ditudan, erabiltzen ditudan tresnak gelan, pasatu aldotxu da eskorreoak eta zeuek baloratuko duzue nuezelan hobetu aldudan, eta... Ez dut entzun. Ez? Hori ez da idea. Hau ez da, pizta. Ez bat txuten. Bai, piztu da. Ideia izango litzakela elkarrekin aztertzea. Osea, zuek bihurtu behar zeate horretan espezialista. Ulertzen, orduan, eta hori da biok irabazi. Ikasiko genuke guk eta zuek. Aldi berean, batera. Ezinbestean elkarrekin egin behar dan zerbait da. Guk uste dugu hemen helburua ez litzakela izango guk sortzea materialak eskolak erabiltzeko, edo unibertsitateko irakasleek egitean mapa guztiak eta materialak sortzea, gero guk ez dugu hortik ikusten. Guri iruditzen zaigu interesgarriagoa mapak elkarrekin egitea, materialak elkarrekin diseinatzea, eta irakasleak ahalduntzea, zuen prozesuak, zuen autonomoak izan zaitezten, hori izango litzake helburua, ez da? Kriterio dun irakasleak, dakiena zer egiten ari dan, hainbeste gustatu ezaionaren aurrean egokitzapenak egingo dituena, sortuko duena, gu horren aldekoa gara. Ez da, orduan, elkarlana da, irudikatzen zaiguna interesgarriena. Ze bestela, guk uste dugu irakasleari ez diola balio, kanpoko batek esatea zer egin behar duen edo zer egiten duen ondo da zer gaizki. Ez gara, ez dugu horrela ulertzen. Gainera ez zarete usten, Ez zarete usten, hori egia da. Ze gainera, hori, esaten digute, ez da, bueno, etorri eta zaiguzu, baina gero zerbait esaten baldin badugu azarratu egiten dira, orduan. Pues ez. Eta ados, ikasle bakoitza ezagutu egin behar dela. Guk hori jakintzat ematen dugu. Irakasleak ezagutzen ditu bere ikasleak eta badaki espektatiba altua bakoitzarekiko zein dan. Horrekin guztiz ados. Baina altua izan behar da. Ze inoiz tokatu zaigu entzutea, horrek ez du ezer egingo. Edo horrek ezin du, edo orduan ez nahi saiatuko.